Ni bai maiza naiz, donostiarra izatez, baina ja duela 2 urte eta 2 hilabete bizi naizela Errekale horren. Nire lanbidea euskara irakaslea da, eta ere euskara klasek ematitut Errekale horren. Zergatik egiten dugu apostua Errekale horren euskaren alde. Batez ere pentsatu behar da Gasteiz ez dela oso hiri euskalduna, gero eta gehiago zorionez, baina oraindik oso zaila da euskeraz bizitzea bertan. Beraz, esan daiteke Errekale horre arnasgune badela, eta egia da ez bakarrik ezagutza maila, baizik eta erabilera aldetik ere, esan daiteke Errekale hor dela auzo oso agian Gasteizko euskaldunena esan daiteke. Hilabete bateko bai depende hilabete horietan zelan jarra. Bestalde ere nik adibidez ez dut ulertzen gure mundu alternatibo euskerari gabe. Azkenean gure hizkuntza noski, baina nik beti militatu eten lekuetan eta beti euskeraz izan da. Bai apostuarengatik, baina bai ere nahi gabe azkenean euskalduna ginean eta horrela zitu ginean, eta jakin da ere, jende askok gaztera hitz egiten duela, baina apostua beti behintzat Gasteizen euskerazkoa izan behar du. Oro har auzoan nahiko euskalduna gea, esango nuke uneko 75 edo lako zerbait euskalduna gehala. Esan genezake dela gauzaren zutabetako bat. Eta xatzen garela dena euskeraz egiten, adibidez asanbladetan ere norberak egiten du nahi duen hizkuntzan eta batez ere euskeraz egiten da. Eta ulertzen ez duten entzat, dakagu itzulpen simultaneo bat, eta horri esker gauza guztiez enteratzen dira. Ezberdinetana eraman nola. Ja, nola zentzai hemendik eramatea bakoitzaren eta beranera. Naiz eta klaseta ez jun, hemen dagoen giroarekin eta azkenan euskara egunero entzuten dute, orduro, minuturo, orduan maitzen dute behintzat ulertzen. Hurrengo pausari izango litzateke beraiena hitz egitea edo. Eta horretarako euskara klaseak eman izan ditugu, sehatzen modu heterodoxo batean, hau da, klaseak eman bai, azkenan beharrezkoa delako, baina gero praktikan jartzea egunerokoan, eta hori da gure bidea. Udara honetan egin genuen proiektu berri bat, asketegia zuen izena, eta zan pixkat barnetegiaren kontzeptu hartuta, astebetez edo ikaslea gurekin egotea alde batetik, pentsatu erituen bai klasea goizeta, baina gero gurekin egiten zuten bizitza osoa, auzolanetara eta etorri ziren, beti gabiltza pentsatzen zer egin, ia nola etorri daiteke jende gehiago gure gana, ere Gasteiztik ona etortzea ere jendea etorri daiteken edo pentsatzen ari gara. Euskalki dagokienez, ikastolan irakasti digutu euskeraz, baina euskalki ez ezer gutxi. Hemen benetan praktikan jartzen da, azkenean euskerare benetako naturaltasuna, ez? Polita da egia esan ikusten da, dakagu jendea Gasteizko ez aparte, azkenean ere berein euskalkiak atela. Bizkaiko inguru askotakoak, Lapurdiko bat, beste bate badakin ere Xiberoraz, bestadetik Gipuzkoako leku askotakoak ere. Beraz, nik ikusten dut oso aberasgarria, praktikante astero ikasten dietz berriak horrekin, eta alde horretik oso polita da.